horretarako jarri behar dugu begirada gure ardatzarengan, ikaslearengan edo pertsona horrengan. Gu begirada kokatzen dugu hiru arlotan gure behaketa hortan, alde batetik emozionalean, sozialki, nola dagoen ere, eta gero arlo akademikoan ere bai, bere ikas prozesu horretan. Noski espazio desberdinetan kokatzen dugu. Umeak aldatu egiten delako, ez delako berdina, bere rolak ez direlako berdinak, hainbat testu ingurutan, testu inguru desberdinetan. Guk sinesten dugu umea ikastolara sartzen denetik, ateratzen den arte, egunearen zehar egitura pedagogiko desberdinetan mugitzen dela. Aldi berean, elkarbanatzen diren egiturak dira, baina hiru modu desberdinetara mugitzen da umea. Alde batean, daukagu magistrala izango litzatekena gidatua, irakaslea daukana protagonismoa. Bestalde izango litzateke esperimentala, non eta berak ikaslea daukan protagonismo nagusia, eta bestalde, izango litzateke, proiektu bidezko egitura, momentu honetan taldean lanean ari dena. Iruditzen zaigu, hiru ikuspegi desberdin jaso daitezkela, hiru informazio desberdin, naiz eta aldi berean trukatu daitezken hiru egiturak. Baina, guri informazio iturri desberdin horiek oso baliagarri zaizkigu.